Zer nahi duzu, ez, Ander? Zer nahi duzu, ez? Laukizu zen bat, gorria, potoloa, eta handia, mesedez. Oso, ondo. Eskerrik asko. Ezer gaitik. Orain eskatu behar dutxasu, beste gauza bat gorria. Zu nahi duzuna, baina gorria. Borobi, txikia, gorria, eta jaz. Eta? Eta potoloa. Gutaltu. Beste bat gorria eskatu. Laukizu zena, fina, gorria. Eta oin, karratu handia eta potolo. Eta ze, eta gorria. Bai, eta gorria. Eta... Karratu esan da uste dut, ez? Bai, bai. Karratu. Hori nioguen, hori nioguen, hori hori. Eskerrik asko. Eta zein falta zaizu? Triangelu txikia eta fina. Bale, ba, orain, bueno, gehiago falta dira, baina, bueno, orain egin behar duzu horrekin etxe bat. Honekin? Bai. Etxe bat egin behar duzu, eta gero etxe hori margotu behar duzu horrian. Horrela, margotzeko gero. Ah, vale. Vale? Zutu egin alduzu beste kolore batekin. Nahi behar duzu. Vale. Erabili ditzu zure horrek etxeko. Triangelu txikia fina, karratu handia potoloa, borobila potoloa gorria, eta laukizu zena handia eta txikia, eta amea eta potoloa. Vale. Orain, Ander, ze pisa sabiz erabiltzen? Oso ondo, zeintzuk sabiz erabiltzen? Borobila, potolo eta horia, karratua, horia eta potoloa. Oie, triangelua, fina eta horia. Laukizu zena potoloa eta horia. Eta danak dira handiak ere, ez da? Bai. Zegin alduzu berdina baina txikiekin? Marrazki berdina baina txikiekin? Berdin zen. Ba, hartu txikiak eta egin, aber. Berdina zuk ere txikiekin, marki. Bai. Ah, bueno, dekuzuz batzu txikiak, ordea, ez? Bai. Igual txikiak handi bihurtu, aber. Zuk txikiak handi bihurtu, eh? Bale. Laukizu zena... Laukizu zena... Ez. Txikiak hartu duzu, Marke? Nire zan duzu txikiak handi bihurtu? Txikiak handi bihurtu, bale. Hori egin duzu? Bai. Bale. Ai, jauti, hartu da lau, zuzena, hori txikot. Ah, borobila falta egeta. Ber, borobila, pipi, eme. Au. Au.
Alex, puto lá, é mentira. Puto lá está.